Nola eman heparina? Heparina medikamentu bat da, tronboak ekiditeko erabiltzen dena. Heparinaren eragina azkar hasten da, ordu terdi eta 4 ordu artean, baina azkar amaitzen da. Horregatik egunero eman behar da. Larruazalaren azpiko gantzean injektatzen da prestatutako xiringa baten bidez. Beraz, ez da beharrezkoa medikazioa kargatzea. Heparina emateko jarraibide hauek beteko ditugu. Garbitu eskuak uraz eta xaboiaz, eta lehortu. Egiaztatu iraungitze data agindu dizuten dosia den eta doitu behar den. Egiaztatu likidoak kolore argia duela eta ez duela pikorrik, ez atera aire burbuila. Aukeratu ziztatzeko lekua. Sabelaldea da lekurik egokiena, zilborretik 5 zentimetrora baino gehiagora. Saiestu orbainak eta tokiz aldatu egunero, jarri posizio erosoan. Ez da beharrezkoa larruazala desinfektatzea. Garbitu uraz eta xaboiaz, biztan bada zikin dagoela. Kendu orratzaren estalkia eta eutsi xiringari esku nagusiaz. Beste eskuarekin egin atximurra aukeratu duzun tokiari, eta sartu orratz osoa larruazalarekiko zut. Injektatu liunki eduki osoa enboloari bultza eginez. Atera orratza eta askatu ziztadagunea. Ez igurtzi edo masajerik eman txertatzegunean. Ematen den medikamentu motagatik, ohikoa da hematomak sortzea injekzio eremuan. Bota xiringa edukiontzi egoki batean. Saiatu heparina egunero ordu berean ematen.